Bai? Bueno, atxaldeon, eta ongi etorri hasiko gea ekaineko ohiko bilkura, eta, idazkaria nahiak hitzautazu. Arratsaldeon, ongi etorri. Gai ordenai jarraiki, lehenengo puntua izango litzake 2025ko maiatzaren 29an ospatutako ohiko udalbatzarraren akta zirriborraren onarpena. Ez dakit, zerbait adierazi nahi dezuten? Bozkatzen dugu orduan, aldeko bozkak? Hau ditzen da. Bigarren puntu izango litzake 2025ko maiatzeko alkatetzako dekertuen berri ematea, B25.100, B25.920, B25.712, B25.715, B25.043 eta B25.811-tik B25.984. Adierazi kasu honetan daudela pixka bat ez dagoela korrelazio aztula jarraitzen, egon dialako dekretu batzuk gerora onartu dienak. Kontu ematen da. Hirugarren puntu izango litzake kreditu gehigarrien aldaketaren onarpena 2025 ICAZ 0007 espedientea. Bai, hemen antolaketa batzorden adierazi genizuen bezala, bat daude luzapenean txertatu etzian kreditu batzuk, eraikinen zaharberritzeko diru laguntza bezala, gero Goierriko herrien ekintzakin daukagun hitzarmenean, hitzarmenean ez barkatu luzatutako partida hortan iazko kopurua zegoen eta hor ikusten dezu 803ko igoera bat zegoela. Gero Goiekik eskatu die udal guztiei ekarpena kontzertazio juntak eskatu dizkion urbanizazio lan horiei ordaindu behar duen kopuruari dagokiona, eta azpian dauden biak dia baita ere luzatutako aurrekontuetatik osatzeke gelitzen ziren bi partida. Bat da, ohiko kirol sustapenean hor ikusten duzu 59.700 gehikuntza bat, eta hori da, iaz adostu zalako aurten kirol taldei normalen ematen zaizkien laguntzez gain, 88.000 euroiez gain, laguntzan sartuko zala, Ortiziko udaleko hitzarmenean, federatuengatik ordaintzen duten instalazioak erabiltzeagatik ordaintzen duten zati hori, eta orduan guk hitzarmenean hori handituko dugu, eta gero, diru hori beraiek, majori ordaindu barko diote, baina hitzarmenean igoko da. Eta ez ohiko kirol sustapenean, hori izaten da, urtean zehar ja ez kirol taldek, baizik eta kirol taldek antolatzen dituzten, orain egingo dan mitina, egiten dian, esango dut, lehiaketa ezberdinak, hitzarmenetik kanpo juten dianak, eta hor bai gertatu dana da, iazkoen zuriketa aurten urte barruan eman da 25ean, eta ekitaldia itxita zegoenez, aurtengo partidatik ordaindu dituzte, eta aurtengoak hornitzeko 13.500 euro gehiago planteatzen dira. Orduan hori da, kreditu gehigarrietan planteatzen den aldaketa. Zerbait esateko almako zute eta bestela bozkatu egiten dugu. Sí, a nosotras nos gustaría decir algo. Utilizar el remanente municipal mediante modificaciones puntuales puede servir, como hemos dicho en otras ocasiones, como una solución transitoria, pero creemos que no resuelve el problema de fondo. Nos preocupa que este tipo de operaciones se estén normalizando como sustituto de lo que debería ser la vía ordinaria de funcionamiento institucional. La aprobación de un presupuesto consensuado y no funcionando a base de, creemos que en este caso, a base de parches puntuales. Por eso votaremos en contra. Ana, zerbait esateko? Bozkatzen dugu orduan. Aldeko bozkak, aurkako bozkak, onartuta gelditzen da. Laugarren puntu izango litzateke kreditu txertaketaren kontu ematea, izango litzateke 2025
barra 1074 dekretua eta espedientea da 2025 IHBI 000 Hemen antolaketa batzorren planteatu zen bezala, txertaketak dira aurreko ekitaldian dauden partidak, baino ejekutatu ez dienak eta hurrengo ekitaldira pasatzen dienak, eta hor esan adierazi genizuen bezala, hor janarien soberakina kudeatzeko jarritako igogailunik. Ozkailuaren partida hori 24ean aurreikusita zegon, baino gauzatu edo gastu azkenen 25ean etorri da, eta horren egiten dana da 24eko partida hori txertatu 25ean, luzapen dekretu hori egin zanean etzalako kontemplatu eta etzalako txertatu, eta horren kontu ematen da plenoari jakiteko ze aldaketa egin den. Eta bestea, barkatu hori da laugarren puntua, kontu ematea dela, eta bosgarrena ere bai, bosgarren puntua da, antzeko zerbait, baina hori ja 25eko aurrekontu barrun, eta transferentzia da, berez aurrekontua ez da aldatzen, ikusten duzue kopurua berdina dela, baina aldatzen da 2 kapitulutik 4 kapitulura, hau da, eskola taldeek, eskola komunitatekin, eskola kirola kudeatzeko aldundiak ezarritako baldintzekin eta diru laguntza lortzeko, hor azkenean elkarte bat sortu behar izan da, kudeaketa hori eraginkorragoa izateko eta batez ere aldundiak ematen dituen diru laguntza maksimoak lortzeko. Eta egia da aurrekontutan aurreikusita zegoela diru hori, baina 2 kapituloan zegon, eta diru laguntza bezala edo elkarteari eman behar zaionez, ez da 2 kapitulokoa, baizik eta 4 kapitulokoa, diru laguntza bezala emango zaiolako. Orduan hor, kapituloak txukun egoteko dirue berdine da, baina 2 kapitulutik 4 kapitulura pasatzen da eman alizateko diru laguntza hori. Gero hurrengo puntu baten ikusiko duzuen bezala, plan estrategikoan ere txertatzen dana elkarte honi, hezkuntza komunitateek sortu duten elkarte honi eskola kirola kudeatzeko emango zaion diru laguntza emateko. Kontu ematen da. Seigarren puntu izango litzeke diru laguntza plan estrategikoaren aldaketaren hasierako onarpena. 2024/0002. Orain dela gutxi onartu genuen, aldaketa batzuk onartu genituen, eta udalbatzak onartu zituen, baino ez genuen iragarkian edo ez genuen bialdu boletinera oraindik, eta oraintxe bialtzekotan geuden, eta adurre komentatu duen bezala aldaketa batzuk proposatu dituzte, gehien bat kiroletako teknikariak aurretik onartu edo behintzan planean barneratuta ez zegoen diru laguntza txertatzeko eskara egiten du. Ere izango litzake Ordiziako eskola kirol eta hezkuntza elkartea eskola horri diru laguntza ematea, beak azaldu duen bezala. Eta jada hori eginda zegoela, gizarte zerbitzutatik ere proposatu digute nomenklatura aldaketa batzuk egitea, gehien bat BDNS-en eta gure espedienteetan eta planean ere diru laguntzaren izen horiek edo lerroiek izen edo nomenklatura berdinak izateko eta arazorik ez izateko gero diru laguntza horien izapidetzean. Beraz, 2 aldaketa horiek proposatzen dira eta hori da aldatzen dena. Onartzen baldin bada, aurretik zeuden aldaketak eta oraingoak batera bialduko ditugu boletinera. Ez dakit daukazuten, zalantzarik. Bozkatzen dugu aldeko bozkak, aurkako bozkak, abstentzioa. Onartuta gelditzen da. 7. puntua izango litzake kontu hartzailetzaren ingerak espediente zenbakia 2025/14 eta 2025/15 eta bazpenak izango lieke 2025 974 eta 2025 975. Kontu ematen da. 8. puntua izango litzake 2026 urterako lan egutegiaren onarpena. Horren arira, bialdu digute, eskatu digute, zehaztea, aurten zein izango litzaken Ordiziko udalak markatzen duen festa eguna. Barkatu?
barkatu, datorren urtean, 2026-erako barkatu. Orduan, egutegi hontan Eusko Jaurlaritza jarritako jaiegunak daude, faltadan bakarra da, edo printzipioz aldundiak oraindik ez du adierazi ze egunetan izango dan, baino uste dugu edo ustez uztaileko 31 da San Inazio eguna izango litzateke, horratik jarri dugu, baino hor jartzen den bezala, ebazpena itxaroten ari gea, ez? Eta horren arira, zuek proposatzen duzu. Bai, hor, zude jakiteko badakizu iaz ere aldatu gendula, gaur da eguna ere oso, ziurtasun haundirik gabe, ze badakizue aurten larunbata egokituko dala, Ordiziko udalak ez du jardunik larunbatetan, baino merkataritzak bai, eta iaz, bai aldaketa hori proposatu zen, eta aurten jaiegun bezala ezarrita dago 24. Bere garaian gainea, iaz kontsulta egin zitzaien merkatariei ze aukera zeudenen artean, eta azkenean ez zuten, esan zuten ere berdin zitzaiela, nahiz eta ondoren, bai ekarri duen erabakiarek edo, denak ez ditun gustora utzi edo asebete. Datorren urtea begira ezberdina da, ze 26 igandea da. Orduan, bai edo bai, Ordiziko jaieguna igandea egokituta, lekuz beste egun bat aukeratu beharra daukagu, eta hor, bi tokiko egun nahiak esan duen bezala daude, baino bat aldundiak finkatuko do, aurrikusten da uztailako 31 eguna izatea, eta besteak guk. 26a Santana izan da, planteatzen dana da astelena izatea jai eguna. Begiratzen egon geha, Ordizianek zuzendaritza batzordean bai galdetu du, eta orduan orokorrean ados ikusute batzuk alare aurrikusten dute goizean iriki eta arratsaldean itxiko dutela, baina, klaro, jai egun bat aukeratu barra daukagu. 24a, ikul pentsatzen genduen, 24a edo 27a. 24a egie da, Ordiziko bestak txupinazoa izaten da 12an, baina esan dezakegu ez, hasiera tanborradakin ematen dela, goiza oso komertziala da, eta gainea festen aurreko egunda izan da, bai usten dugu, jende asko ibitzen dela, izan janaria, izan matutina gaueko mozorroa, bai ibitzen dela merkataritzan, ez? Eta gainea merkatarien aldetik ere, ez dute 24en lan eginda ere, festetako programaziotik ez dute hainbeste galtzen, ez? Eta 27a bai ikusten dugu, festetako azkeneko eguna dela, goiz-goizetik ere programazioa dago, eta bai uste dugu baita ere, komertzialki ere agian ez dela 24a izan daiteken bezain potentea, ez? Eta horregatik, bai planteatzen da, edozein egun aukeratuta, ze kontutan izan, 25 larun bata da, baino Santiago eguna da, eta jai eguna da. Orduan, astelenean jarri edo ostiralean jarri, 3 jai egun eukiko dituzte komertzianteke baita, ze larun bata Santiago eguna da, eta jai eguna eman da dago. Orduan, 3 egun jarrai izango die batean edo bestean jarrita, eta orduan, bai proposatzen da Santana hurrengo egunean ospatzea, hurrengo eguna pasatzea, eta orduan kuadrian eguna, jai eguna izendatzea Ordizin. Yo tras hablar con algunos comerciantes había bastante diferencia dependiendo de si eran, por ejemplo, del sector textil, del sector de la alimentación. También comentaban las dudas que tenían de tener, si se podía cerrar durante 3 días consecutivos, según la normativa existente, y planteaban en algunos casos pues, que igual lo más democrático es que hubiera una encuesta para decidir en su caso si era un día o era el otro, dada además la situación que había pasado el año pasado en la que había bastantes descontentos. Entonces, nosotros lo hemos estado hablando, yo no voy a votar en contra porque hay que poner un día festivo, pero la verdad es que no lo tenemos nada claro. Me voy a abstener porque igual sí que tendríamos que valorar si esto vuelve a pasar con tiempo, hacer una encuesta, darle un poquito más de bombo al tema, porque el año pasado, desde luego, la controversia que se generó fue bastante importante. Jada, eskatzen nahi zaizkigula, eta, uztaileko plenoa eskatzen nahi dio, baina uztaileko plenoa 17an da. Osea, 2 aste barru beste pleno bat daukagu, nik, Bai, ez du ematen, ni ere adurrekin nago ez digu ematen denporarik, esaten dut badakite zea dela, baino eskean dabiltza, jada 2. aldiz da eskatu digutena,
eta lehenbailen jarri behar da epea. Ja eskatzen dabiltza, naiz da aldundiak ez duen jarri, guri bai eskatzen digute Eusko Jaurlaritzatik itxoiten nahi dia, gainera galdetu ziguten segunetan egin behar genuen udalbatza, eta itxoiten nahi dia, bihar ziurtagiria bialtzeko, bereik hori jakinarazteko. Hemen normalen ohitura izan da festen ingurun jartzea beti egun hori. Ez da mugitu inoiz irailera edo beste data batzutara. Eta merkatari zabaldu daiteke inkesta orokor bat, zeintzuk hartuko dute parte, denek konsultiboa da, beraiek erabakiko dute, enpresei ere galdetu behar diegu, esan nahi dut, nik usteet guk bai saiatu gea Ordizianeko zuzendaritza batzordearekin ere kontrastatzen. Ez dakit araudiren bat ote dagoen 3 egun jarraian egon ote daitezken edo ez. Hori, gero egia da guk jai egunak jarrita ere enpresa bakoitzak eta denda bakoitzak ere gero regulatzen eta aldatzen dituztela egun horiek. Zenik badakit ere batzuk adierazi digutelako, aurten adibidez, 24ean ere, batzuk irikiko dutela, ez? Edo irikiko dute goizen, edo egun guztian, edo dana dalakoa. Orduan, ez dakit ze aterabide egon daiteken, guk pixkat bai komentatu dugun horrekin, bai iruditzen zaigu kasu honetan, hori, agian janari esparrukoak 3 egun jarraian 27ko harrien egunetan bestela ere askok irikitzen dute enkarguak eta jasotzeko, beste batzuk ere igandeetan ere irikitzen dute, orduan, nik uste iaz zalantza gehiago nik pertsonalki banitun arren, aurten 24 eta 27aren artean, nik uste askoz egokiagoa dela, komertzialki bai 27 izatea. Zeia bestela sartu beharko ginateke, ze izan daiteke beste aukera bat, ez? Nik adurrek esaten bezala, bai 24a pasau, edo bai 27a pasau, 3 egun jarraien dare. Azken finen izten dutenak elikadura dendak eta. Orduan, hoi alde batetik, bestetik, nik komertxanteekin egon naizela hitzeiten, relazio hauketelako beraekin, lagun bezala eta hori, eta komentau diate, 27 goizen bakarrik irikitzen dutela, eta beraiena ez dela egun omena salmenta bezala. Orduan, beraiei egoki irikitzen zaila astelenen iztea. Zate, nik ere erantzun galdetu diet, enkuesta, askotan udalak egiten ditu, bialdu Ordizianei eta gero erantzuten dute, kiuzentzuk erantzuten dute oso gutxik. Eta, nik esan dezun bezala, gezka gehiago sortzitzen iaz ingenula aurten, jaiegune aurten 25 dala eta larunbata dala jaiegune jarraitzen du izaten eta guk moitu ingenula. Hoi bai daula, ez dakit, gaizki ondo, baina ez da gauza arraro bat intzala. Baina aurtengoa nik usten dela gauza oso normala nahi esan. Eta iaz inkesta ingen duen, baina nik, esan nahet, astelena, ostiralea. Nik ere indetela komertzialan eta ora, San Juanak tokau dienen aurten bezala, urte askotan bezala, 24 tokau zela Olaberrin jaiegune pasatzen da astelena, edo beti, eta ez dakit. A mí solo me gustaría decir una cosa, que bueno, si bien es cierto, aquí lo que queda claro es que de alguna manera no se toma este tema con previsión, porque claro, todos los años las fiestas son en julio y todos los años nos podemos encontrar con esto, pero entonces aprovechemos esta ocasión para aprobar el calendario del 2026 así, por el tiempo que ha dicho la secretaria, pero tenemos desde hoy hasta el próximo pleno del 2026 para determinar y tener la mayoría consensuada de la gente para determinar los días festivos. Bai, baina zorionez Bibiana urrengo legintzaldira arte edo urrengo arte ez da tokatuko 26a, esan nahi dut, 26a da urrengo urtean tokatuko da astelena, asteartea, bisiesto ez dakit noiz tokatzen da, baina ja urrengo urtetan arazo ez da emango, ze 26a asteburutik aterako da, eta etorriko da. Horrez dakitena da,
naiz eta ez onartu, agian, bai komeniko litzekena da, irizpide batzuk edo markatzea udal mailan erabakitzeko iaz ere gertatu zen bezala, larun bata baldin bada ez da aldatuko, baina udalangilek edukiko dute egun bat gehiago, edo irizpide batzuk markatzea, igandea bada beti astelena izango da edo, eta irizpide batzuk markatzea, tokatzen danean jakiteko zerrin bartan. Eta agian irizpide horiek festak euki gabe ja mugan edo urtea hola generikoki ere, merkatariak ere pentsatzen dut, hausnarketa ere patxada handigokin iten dela, ez dezu ikusten, zezena badatorrela, eta agian esaten dezuen bezala, aurten 27 hartuko dugu, baino bai ongo litzateke ordizianekin eseri, eta esan, behi da, kasuistika tokatu daitekena da, larun bata tokatzea edo igandea tokatzea. Eta urtero berdina da, ze ordiziko festen programa, egunetan berdina da. Orduan hor, saiatzen baldin bagea, irizpide batzuk eta protokolo bat onartzen, baina automatikoki erabakitak geldituko litzateke zein izango zen irizpidea ondo iruditzen bazaizu. Agien gainera sartu daiteke udal erreglamentu barruan, sartu daiteke eta esaten dut hor gelditzen dela ez dela parte, eta horregazki bat bezala jarri nola arautu daiteke horrelako egoera berezietan. Dugu aldeko bozkak, aurkako bozkak, abstentzioa, onartuta gelditzen da, beraz, 27. Bederatzigarren puntua izango litzake Ordiziako udalaren 7. plangintzaldirako Euskararen erabilera planaren onarpena. Dakizuen bezala, hau enbako batzordetik pasatu zen, eta enbako batzorderen irizpenarekin dator. Eta, ez dakite hor daukazuten zerbait esateko. Yo, como comenté en la reunión correspondiente con EMBA, pues no estoy de acuerdo con alguno de los criterios que se marcaban. El plan de normalización del euskera en algunos puntos, sobre todo a nivel interno, en alguna de las comunicaciones me parecía correcta, pero en otras no. Entonces, simplemente a modo de recordatorio, lo que dejé constancia en aquella reunión es que no estaba de acuerdo con que la exigencia de euskera prevaleciera en todos los puestos de trabajo. Entendía que estaba en algunos casos, en este caso por encima, los derechos laborales frente a los derechos lingüísticos. Había algunos puestos de trabajo que requerían no una comunicación, sino que eran trabajos manuales en los que, pese a que el criterio de exigir un nivel de conocimiento de euskera era diferente respecto al nivel hablado o escrito, entendía que en algunos puestos de trabajo ni siquiera era necesario. Y luego, por otro lado, también no estaba de acuerdo en algunas obligaciones que marcaban, por ejemplo, la comunicación a los partidos políticos sobre la conveniencia de que los concejales o los candidatos a concejales, en este caso, fueran euskaldunes. Como ya comenté, yo no tendría que estar sentada aquí, entonces creo que tiene que haber en este caso una libertad por encima de todo. Y luego en las imposiciones, pues que tampoco queden reflejadas, que cualquiera de los concejales o trabajadores del ayuntamiento pueda dirigirse en el idioma que elija. O sea, tenemos un bilingüismo y que no sea obligatorio dirigirse en euskera. Pedíamos también que parece que se está solucionando que la agenda cultural pues llega a nuestras casas en bilingüe, porque hay una parte de la ciudadanía, en torno a un 40%, que no logramos entender todo el programa de fiestas, y con todas estas medidas, pues al final lo que nosotros determinamos es que se está excluyendo a una parte de la ciudadanía, que además pues los que no seamos euskaldunes, pues de alguna manera intentar que se nos vete a participar en la vida política, y entendemos pues que detrás sí que puede haber una intención de discriminar, y que tengamos en cuenta que el nivel de migración que estamos teniendo en este caso en Ordizia hace que incluso las personas que están viniendo no conozcan el idioma, y por tanto el porcentaje de personas que no lo conocen es todavía mayor. Entonces, bueno, pues que tengamos este tipo de cosas en cuenta, por eso voy a votar en contra.
Yo en este punto intervendré pues muy brevemente, ya que traigo aquí la postura acordada de mi grupo y por tanto respetaré esa decisión en el sentido del voto. No obstante, me gustaría señalar que este plan, pues como ha dicho Ana, incluye algunas disposiciones que merecen como mínimo una reflexión crítica. Por ejemplo, lo voy a leer. Se afirma que en las actividades organizadas en la vía pública y para poder hacer uso de instalaciones municipales, el ayuntamiento exigirá el uso del euskera, sobre todo en los actos públicos, o que cuando la mayoría notoria de las personas convocadas sea vascoparlante. Las reuniones serán en euskera. Y luego trae una parte de contradicción, porque si por una parte está exigiendo, cierra diciendo siempre que sea posible. Otra. Representantes municipales en el apartado 1.2. Dice, el ayuntamiento al final de cada legislatura comunicará a los partidos políticos que presenten listas en la localidad que el ayuntamiento trabaja en euskera y les solicitará que, a poder ser posible, los candidatos y candidatas que se presenten en las listas electorales sean bilingües o tengan capacidad suficiente en ambas lenguas en cuanto a comprensión oral y escrita. Bueno, estas líneas, entre otras, tienen implicaciones que podrían generar ciertas tensiones en la vida diaria, tanto en lo organizativo como en lo social, a mi criterio. Como digo, yo acompaño el voto de mi grupo, pero quería al menos dejar constancia de que hay puntos que invitan a hacer un análisis más allá de un apoyo automático. Bueno, nik uste, zilegi da zuek egin dezuten irakurketa, baina gustatuko litzaidake azpimarratzea plan honen lanketan zuek egindako ekarpenak ere jaso diela eta aurretik onartuta geneukan planarekiko aldaketa batzuk jaso diela. Bide batez, aurreko planak esango nuke ez dakit zuen aldeko behintzet Iñakiren aldeko edo abstentzioarekin ateratako plangintza baten. Eta hor, esan nahi dut gustatuko litzaidake azpimarratzea, ze uste dut lanketa horretan zuek egindako ekarpen horiek jaso diela. Hurrengo puntuan ere hizkuntza irizpideen aldaketa bat ere planteatzen da aurretik zetozenekiko espresuki anak aipatu duen bezala lanpostu batzutan idatzizko gaitasunik edo idatzizko lanik egin beharrez duten pertsona horientzat nolabaiteko exigentzia apaltze bat. Beraz, gustatuko litzateke ñabardura horiek jartzea, ze zuen interbentzioak irakurrita badirudi hemen rodillo bat pasatu dela, aurretik zetorren plan bat bere hortan ekarri dela, eta ez da hori izan lanketa. Izan ere, aurretik ere, eta ez naiz goratzen, ez dakit hemen egon, baina ez naiz goratzen alderdiei egiten zaien eskaera hortan, zuek ere badakizue esaldia aldatu egin dela. Eta aurretik eskatu egiten zitzaien, eskatu horrek eduki dezaken obligazioarekin. Eta momentu hontan bai jartzen da, bai esaten dana da, posible den enean, alderdiei bai esango zaiela edo adieraziko zaiela ze horrere kontutan eduki behar dugu, udal honek ere euskera eta euskararen ordenantza bat daukala, eta udal honetako langileek ere erabaki dutela euskeraz lan egiten dutela. Eta hor jasotzen dana da, hori komunikatzen dela. Horrek ez du esan nahi, inorri, ez dut uste zuetako inorri, inolako eragozpenik edo inolako ingerarik edo inolako reparorik inorrek jarri dizuenik zinegotzi izateko. Baina euskararen normalizazio plan hortan eta ikusita ere egunerokon udaletxe honetan euskeraz lan egiten dela, hori da komunikatzen zaizuena. Orduan nik behintzet bai gustatuko litzake konstantzia ustea, ze alde batetik aurretik hau ez da lehenengo plana, 7. plana da, ez da zerotik aldatu, gauza asko atzetik datoz, gauza horiek aldatu eta moldatu egin dira zuek egindako ekarpenekiko, aipatu dezuen esaldi hori aldatu da, posible den enean guzti horiek ere jarri die, eta hurrengo puntu hortan, 10. puntuan ere, guain ikusiko dugu, hizkuntza eskakizun horiek ere baldatu die. Nik bakarrik, eta aurrekoan esaten unen batzorde hortan, feminismotik ikasi dugu askotan sujetua aldatzen,
eta gizonezko edo maskulinoa dan sujetoa femininoa aldatzen degunean eta esaldiak edo egoerak txokatzen digunean, benetan ikusten degunean hemen zerbaitek ez du funtzionatzen, aurrekoan esan izuen baita ere, aldatu hizkuntzak. Ze momentu batzutan, inungo momentutan ez da kuestionatzen gazteleraren lehentasun hori, gaztelera ezagutze hori, eta esaldi aldatzen duen euskararekiko bai. Orduan, nik bakoitzak bozkatuko du egoki ikusten zaionan arabera, baina uste dut zintzoki esfortzu bat egin dela, aurretik onartuta zegoen plan hori moldatzeko, eta zuek egindako ekarpen horiek, agian ez zuek nahiko zenuketen dimentsioan edo magnitude hortan, baino txertatu diela eta gauza batzuk aldatu diela. Hori bakarrik nahi nun konstantzia uztea. Adur, nik hitz eskatu nahi nuke, arduran bezala, idazkaritzako arduran bezala, Ana esan dezulako lehenengo hitza egunon erabiltzen degula, egia da, baina gonbite bat bezala, eta hori enban ere azaldu zitzaizuen herritarrei gonbite eginez, baina keinu bat bezala eginez, baina inundik inua lehenengo ez zaie herritarrei obligatzen euskaraz hitz egitera. Egunon esaten da, eta herritarrak gazteleraz egiten baldin badu, zuzenean idazkaritzako eta arretatik gazteleraz hitz egiten dugu. Ez da inundik inoa, inorra obligatzen euskara hitz egitea, baina soilik lehenengo hori esaten da egunon, eta hitz bat bakarrik erabiltzen dugu. Hori esan nahi nuke, zatik ematen du guk derrigortzen dugula herritarra eta gure irizpideak edo behintzat idazkaritzatik herritarrak une oro dauka bermatuta gazteleraz hitz egitea, gehiago da bereien lehenengo hitza gazteleraz balin bada gazteleraz egiten dugu eta betik bizkuntzetan erantzungo zaio bereien eskaerak egiten dienen gazteleraz bizkuntzetan juten da eta euskara hutsen egiten danean euskaraz erantzuten dugu. Baina egun horrek ez du inor obligatzen euskara hitz egitera. ¿Vale? Ez du derrigortzen. Yo no he comentado que se obliga a nadie a hablar euskera, faltaría más. Lo que estoy diciendo, en este caso a los ciudadanos, sí que se les obliga, en este caso a los trabajadores, a dirigirse en euskera, y yo lo que digo es que todo tiene que ser mucho más natural, que pueden decir egunon, pero también pueden decir buenos días. En un momento pueden intentar dirigirse a alguien en euskera, pero otro día les puede salir dirigirse en castellano. Y me parece que tal como se han redactado las cosas, me parece una declaración de intenciones y que la intención es discriminatoria y que no tenemos la fotografía real realmente de lo que es Ordicia y que tiene que haber un bilingüismo de manera natural. En todos los aspectos, igual que en los trípticos que nos lleven a casa, que llevan meses desde que ya lo hemos solicitado, llegando exclusivamente en euskera. Entonces, que toda la ciudadanía tenemos derecho, en este caso, a enterarnos de lo que está pasando, de la agenda cultural que tenemos, y que de cara a los trabajadores, en este caso, o a los concejales, porque puedan hablar castellano o euskera, que hablen en el idioma que les salga. O sea, que no tenemos que olvidar eso. Y que de alguna manera parece que estamos pues, penalizando, dejando en segundo lugar, en este caso, el otro idioma. Y ya meternos en la casa de los partidos políticos para pedirles que manden, en este caso, a candidatos que sean euskaldunes, es que es una declaración de intenciones en toda regla. O sea, al final se trata de discriminar a aquellos que no sabemos euskera. Entonces es lo único que estoy diciendo, que todo sea de manera más natural. Ana, te puedo decir que yo soy trabajadora del ayuntamiento, udaleko langilea naiz, inoiz ez naute derrigortu euskeraz hitz egitera, gure autua da, eta betik lehenengo hitza egiten baldin badugu, inoiz usteet langileen aldetik inoiz ez degula batemate gazteleraz egiten badugu, zuzenean errespetatzen dugu eta gazteleraz hitz egiten dugu, inoiz ez dugu izan arazorik itzulpenak egiteko, ez dut uste gure aldetik zinegotziekiko edo euskeraz ez dakizuten zinegotzikeko eukidezutenik arazorik, ez dut, ni behintzat ez zait inoiz heldu eta zuen aldetik ere ez dut jaso horrelakoik, betik uste dut prestutasuna agertu degula, baino, eta nik ulertzen dut, herritar guztik daukatela eskubidea
bizkuntzatan, baina guk ere eskubidea daukagu ze bizkuntzak dira ofizialak eta langile publikoak garen heinean bizkuntzak erabiltzen jakin behar dugu maila ezberdinetan eta horregatik jarri dute sistema asimetrikoa momentu honetan langileak hautaketa prozesuetan eta hor pauso handi bat eman da, ez da maila berdina eskatzen, segun ze lan mota dan funtzionara bera ahozkoa eta idatzizkoa ezberdina dauka, baina ez dugu ahaztu behar administrazio publiko bat gehala eta bi hizkuntzak diala ofizialak. Horrek ez du esan nahi, gutxi egiten da, baina langile publikoak enean biak jakin beharko genituzke, ze edonor dauka, zu daukazun bezala Euskaldunak ere eskubidea daukate, euskaraz hitz egin eta erantzuna euskaraz jakiteko edo jasotzeko langile publikoak enean bi hizkuntza jakin beharko genituzke. Bermatzeko bi hizkuntzak, ze biak dira ofizialak. En el plan no pone que tenéis derecho a decidir en qué idiomas podéis dirigir al ciudadano. Es que no lo pone. Pone todo lo contrario, por eso lo digo. Y es verdad que luego no dice que tenéis que seguir hablando en euskera, faltaría más. Pero no da libertad para que podáis dirigiros en el idioma que queráis. Lo que estás diciendo no lo pone el plan. Gauza bat, plan enbatik pasatu da eta eman langile batzordea dago eta udaletxe hontako langile batzordeak bat egiten du plan honekin eta plan honen aldekoa da. Orduan, gustatuko litzaidak ze iruditzen zait egin dituzun baieztapen horietan, hombre, irakurketa oso zurekoia egin dezula. Alde batetik esan dezulako, badirudilako langileak behartzen ditugula. Ez, plan honek hori bai markatzen du, gero inorri ez zaio horregatik ezer esan, eta langileek beraiek ere onartu dute plan hau, eta onartu dute hemen agertzen dian horiek, bilinguismo naturalak ez dialako existitzen, eta gaur-gaurkoz, euskara ez da halako, naiz eta batzutan zuren diskurtsoetan hori eman, egoera gaineratzaile batean, baizik eta aspiratutako egoera baten. Eta hortik abiatuta ere, iruditzen zait, berriro ere, ñabardura bat jarri behar dela, planean zuen ekarpenak jaso dian bezala, esaten dezunean etxe guztietara bialtzen dugun informazio euskara hutsean bialtzen dugula, egia da kultura agendan egiten den formatoarekin ere dena ez da euskeraz, dena ere ez da elebiduna, baina hori da etxeetara eta zuzentzeko bidean gaudela esan dizuegu, etxeetara bidaltzen den momentu honetan guztiz elebiduna ez den komunikazioa, ze behaltzen dian beste eskuliburu guztiak edo atera ditugun eskuliburu guztiak ere elebitan daude eta ez elebitan bakarrik, azkenekoak atera ditugunean herri hontan dauden, jatorrean izasuna kontatzen da, beste hizkuntza batzuetan ere bai. Orduan, ez ditugu, ez da etxetara bialtzen den dokumentazio guztia euskera hutsean bialtzen, zure interbentziotik eman zezaken bezala. Eta ez hori bakarrik. Yo he dicho agenda cultural, no he dicho todos los documentos. Hala ere, agenda kulturala aipatu dezu euskera hutsen dagoela eta ez da egia, guentxe kainekoa behidatzen egon naiz, egie da hobetu ez dakit aldatu daitekela, eta aldatzeko gauza asko daude ez bakarrik hizkuntzai dagokionez, baizik eta bertan txertatzen den informazio guztiari dagokionez, eta behin eta berriz gaina aipatu dugu batzorde ezberdinetan horren inguruko lanketa baten gaudela, ez bakarrik berriro azpimarratzen dut hizkuntzai dagokionez, baizik eta iruditzen zaigulako gizarte guztientzako iristeko irakurterrazagoa izan behar dola eta agian txertatu beste simbolo batzuk edo dagozkion beste figura batzuk hizkuntza hainbeste erabiligabe ulertu dezakeguna izateko. Horrez gain guk ateratzen ditugu ez bakarrik kultura agenda, berriro azpimarratzen detela ekainekoa guain txikusiet eta ez dago euskera soian. Ateratzen ditugun kartel guztik elebitan bidaltzen ditugu eta udaleko difusio taldektik zabaltzen dien mezu guztik, ondo edo gaizki elebitan zabaltzen ditugu. Yo, mira, hoy no lo he traído, pero traía en la anterior reunión el de abril, el del mayo y el de junio, y los tres no están los dos en bilingüe. Entonces, creo que el resto de la ciudadanía tenemos derecho a enterarnos de qué es lo que pasa. Y respecto a lo que habéis comentado, a mí me da igual que los trabajadores tomen una decisión
sobre lo que quieren hacer. Los demás tendremos derecho a sentirnos discriminados. O sea, los trabajadores pueden tomar la decisión que sea, y respecto a lo que estás comentando de que hay que incorporar otros temas inclusivos, me parece fenomenal todo lo que se incorpore, pero empecemos por cumplir la normativa de que tenemos que en este caso emitir este tipo de cosas en bilingüe y luego mejorémosla. Es algo que llevamos pidiendo desde hace meses y me parece que no es tan complicado que el siguiente tríptico salga íntegramente en bilingüe. Me parece que no estamos pidiendo nada técnicamente superior. O sea, me parece bastante fácil. No entiendo por qué en 3 meses he ido recopilando 3 trípticos que no están íntegramente en bilingüe. No logro entenderlo, ni yo ni el resto de la ciudadanía que me lo traslada. Nik uste ez diela 3 hilabete dena den, landu dezakegu, eta agian ez die integramente en bilingüe, baina ez die, desde luego, hasieran esan dezun bezala, integramente euskeraz, hori ere adierazi barko genuke. Eta dena den, nik uste dut, aipatu deten bezala, eta berriro azpimarratuko dut, ez dela hainbeste, eta ulertzen dute, bilinguismo horri, elebitasun horri azpimarra jarri behar, baizik eta herritar guztiengana iristeko ahalmen horri, eta hortako bideak topatzeari. Orduan, lanketa hortan gaude, lanketa hortan jarraituko deu, guain ere, lehen aipatu dugu tokiko gobernu batzordean, lanketa haundi egiten haitu geha festetako programai dagokionez, ahalik eta irisgarriena izateko guztiontzat, simplifikatzeko eta begirada hori badaukeu, etengabe gaude lanketa hortan, eta hortan jarraituko dugu. Gure ustez ez da soluzioa ordaun informazio guztia orain elebitan jartzea, ze agian zuk ulertuko duzu, irakurtzeko eta jasotzeko erreztasun hori eduki dezakezulako, baina herritarren 100% agian horrela ere ez duke behar bezala jasoko. Orduan iruditzen zaigu lanketa berariazkoa behar dola, eta ez bakarrik hizkuntzari erreparatzen, baizik eta guztiongana irakurterraza izateko zerbaitera iristeko bide bat egite hortan. Eta nik honekin bukatuko dut, Ordiziko udaletxea etorri eta langile batek egunon esaten dizulako diskriminatuta sentitzen baldin bazea, nik uste benetan arazoa daukazula, baina arazoa daukazuzuk egunon esan dut, eta hortik aurrera ez dakit elkarrizketak nola jarraituko duen. Baina egunon batekin agurtzea edo ongietorri ematea berdin dit Ordiziko udaletxen edo Euskal Herritako edozein lekutan. Egunon batekin udal langile batek agurtzen zaitulako, eta bere lehenengo hitza agian zuk aurretik esaten badiozu buenos días, segurazki buenos días erantzungo dizu, edo egunon. Baina hori baldin bada, euskerako agur batek eragiten baduzu diskriminatuta sentitzea, nik uste beste zerbait eta hitz egiten nahi gehala. Hori ez dira hizkuntza eskubideak. Hori da beste zerbait. Creo que no me has entendido. La discriminación va por los trabajadores. Cuando en su puesto de trabajo, para un trabajo manual, se les está exigiendo que tienen que conocer el idioma, cuando realmente no están utilizando el idioma para comunicarse con nadie, porque su trabajo es exclusivamente manual. Podrá haber un encargado, y lo comenté el otro día, que tenga que hacer un informe y que igual ese informe lo tenga que redactar en euskera, pero no creo que todos los trabajadores realmente del ayuntamiento, un electricista, un fontanero, un jardinero, realmente no creo que sea necesario. Y ahí está la discriminación, y por eso he dicho que prevalecen los derechos laborales frente a los derechos lingüísticos. Ahí es donde veo la discriminación. Hori uste hurrengo puntua dela, beraz, iruditzen bazaizue, ze hori hizkuntza irizpidena da, eta ez da euskera planeko puntua baizik eta hurrengoa, eta horri buruz hurrengo puntuan erantzungo izu. Bale, bozkatzen dugu orduan. Aldeko bozkak. Aurkako bozkak. Onartuta gelitzen da. 10. puntua izango litzeke Ordiziako udalaren hizkuntza irizpideen aldaketen onarpena. Eta horren baitan, enban ere hitz egin zenuten, eta bai aldatu dituzte lehendik zeuden irizpide batzuk, eta Bai, nik uste lotutaz gaiak naztu ditugu aurreko puntuan, eta hemen da esaten nuna hizkuntza irizpide horietan, nahiak esaten zuen bezala, eskakizun asimetrikoa edo planteatzen da, horri bidea iriki zaio, lanpostuaren funtzioen arabera.
orain arte esan dezagun bai idazketa eta ulermen hitz egite maila berdina eskatzen zen postu guztietan, eta orduan hemen planteatzen dana da, Anak aipatzen zon bezala, horregatik esaten dut, ekarpenak aintzat hartu diela, hor bai planteatzen da, ezagutza hori asimetrikoa izatea, batez ere idatzizko gaitasunei dagokionen, postu baten, eskulanak egiten dielako, edo inungo txostenik egin beharrez dalako, postu horietan bai eskatuko dalako, edo ingo dalako murrizketa bat, eta orain arteko baremo horiekiko, idazketa maila hori apalagoa izango da, ulermen edo hitz egite maila hori baino. Eta hemen, gustatuko litzateke erantzutea leno, Anari erantzute ez dioten puntu hortan. Eskubide laboralak izan daitezke batzuk, baino funtzionario publiko ez hitz egiten nahi geha, eta herritarren zerbitzura dauden langilez hitz egiten nahi geha. Eta zerbitzari publikoak dienean, herritarrei zerbitzu eman behar diete. Eta herritar batek gaztelera zartatzeko daukan eskubide oso iguala dauka euskeraz hartatzeko eskatzen duen eskubidea daukan herritar horrek. Eta gutxienez, kalean lan egiten duten langileak izan da ere bai, herritarrekin harremanak eduki behar dituztenak, ez dituzte ziurrenik txostenak egingo, baina berdin da obretako langile bat balin bada, lorezain bat, herritar bat hurbildu behar zaie, herritar batek galdera batzuk egin behar dizkie, eta gutxienez, herritar horiei ulertzeko gaitasun bat eskatzean ikustet, zerbitzu publiko horren esparru barruan gaudela, eta ustet, zuk esaten zendun, gure herriko errealitatea ez dugula aintzat izaten. Errealitateak anitzak dira, eta uste dut beti errealitate bat gain jartzen zaigula, ze bestela izango da, baita ere, ez, euskeraz bakarrik eta frantsesez dakin langile bat ere kontratatzeko ahalmena edukiko dugu, ezta? Ze gaztelera jakitea ez da ezinbesteko baldintza bat izango, ez? Hizkuntza ofizialetako bat jakitea nahikoa izan beharko litzateke, ez? Baina horrekin ez zaudete ados, eta gaztelera beti jakin beharra dago. Euskera ez, baina gaztelera bai. Zerbait esateko, eta bestela bozkatu egiten dugu. Bozkatzen dugu hizkuntza irizpideen aldaketaren onarpena. Aldeko bozkak, aurkako bozkak, onartuta gelditzen da. 11. puntua izango litzake Palestinaren aldeko adierazpen instituzionala. Ez dakite irakurtzea nahi dezuten, aurretik landutako testu bada, eta adostasunez datorren testu bat, ez dakite irakurtzea nahi dezuten, baina laburbilduz, bai hainbat eskakizun jasotzen ditu, eta baita ere ordiziako eskakizun orokor batzuk Palestinan gertatzen ari den genozidoaren inguruan, eta bai su-eten bat eskatuz, eta batez ere Gazako zerrendara laguntza humanitaria sartzeko eskatuz, eta orokorrean hortaz aparte, bai eskatzen da baita ere bahituta edo dauden guzti horien askatzea, Europar Batasunari ere eskakizunak egiten zaizkio genozidio honen aurrean ere neurriak hartzeko, eta gero berezitasun bezala ere Ordiziko udalak espresuki udal bezala hartzen ditun konpromisoak ere txertatzen die, eta bertan baita badaude konpromiso ezberdin batzuk, eta bai azpimarratzen da baita ere gertatzen ari den honekin guztiarekin ere genero begira da izatea eta txertatzea, eta gure ekimenetan kontutan izatea ere ezinbestekoa dela, kontutan izan da bertan dauden pertsona guztiek jasatzen ari dian jasan ezin egoera honez gain,
neskatila eta emakume dian guztiek jasatzen duten violentzia gehigarri hori ere kontutan eukitzeko. Eta, bai planteatzen da baita ere, balkoian dagoen Palestinako bandera mantentzea, eta beste neurri batzuk ere, aldan einean kontratazio mailan edo guk egin ditzazkegun ekimenetan, beti ere legediak arautzen duen, eta espero ezagun, bai estatutik edo Europatik kontrataziorako ere bere garaian Hego Afrikakin egintzean neurriak hartzea. Eta, azkenen adierazpen honekin, ordiziko dela giza eskubideen defentsarekin, nazioarteko zuzenbidearekin eta herrien arteko elkartasunarekin duen konpromisoa berresten du. Nazioarteko komunitateak ahotsa altxatu behar duen honetan, gure udalerriak bat egiten du Palestinako herriari justizia bakea eta duintasuna eskatzen diotenekin. Ez dakit, zuetako norbaitek azpimarratu nahi duen deklarazioaren zatiren bat, hori zen pixkat planteatzen dana aurretik ere, ekarri gendun beste hortatik, aurreko plenotik ona, guztion artean adostu dan adierazpena. Yo nada, que me alegro que hayamos sido capaces de llegar a un consenso porque la situación lo requiere, nada más. Bozkaltzen dugu, aldeko bozkak, hau batez onartuta gelditzen da. Barkatu, aurkako bozkak, abstentzioa. Bale, onartuta gelditzen da, bale? Bale, 12. Ekaineko 28 LGTBIQA+ harrotasunaren eguneko adierazpen instituzionala. Bai, hemen ere bai saiatuko naiz, ez dute osoa irakurriko, plenoare luzea ez egiteko, hau ere adostuta dakarkigun adierazpen bat da. Egia da, maiatzaren 17an arira ere egin gendula LGTBIQ fobiaren aurkako egunaren arira adierazpen bat, eta hontan bai jaso nahi izan dugu, nahi zen elkartetik jaso gendun eskaera bat, batez ere transrealitaten eta transen egoeraren inguruan, eta adierazpen honek bai gogorarazi nahi du, ekainaren 28 ospakizun honen hasieratik, transkomunitatea izan zela benetan matxinada hortan edo aldarrikapen hortan parte hartu zuna, eta naiz eta gero memoria hori galdu dan, hasieratik izan ziena, beraien gorputzak eskubideen alde jarri zituztenak, Estatu Batuetan New Yorkeko Stonewall tabernan gertatu zen matxinada horretan, baino baita ere hemen Euskal Herrian ere, Estatuan Bartzelonan eta ondoren Euskal Herrian ere, errenterian horretan gertatutako Francisen erailketak ere, travesti baten erailketak ekarri zula eskubide horien defentsa. Beraz, esan dezakegu, zortzaiela, zortzarreiela hasieratik bertatik eskubide horien defentsan egon dien komunitateari beraien aitortza. Eta, banaizenek egindako eskaera horiek gure egiten ditugu eta ekartzen ditugu, berresten dugu maiatzaren 17an hartu genituen konpromisoak, eta naizenek egindako eskaera horiek gure egiten ditugu, batez ere trans aurren eta transrealitate horien eskubideen defentsan. Bozkatzen dugu edo zerbait esan nahi dezute? Bozkatzen dugu aldeko bozkak, hau batez onartuta gelditzen da. 13. izango litzateke Grupo Municipal Sozialistak aurkezten duen mozioa Ordizioko udalaren kudeaketan gardentasuna hobetzeko ingurukoa. Bueno, en esta moción lo que queríamos resaltar es la importancia de la transparencia. Tenemos un anteproyecto de ley de transparencia aprobado recientemente. Parece que nos viene además una verdadera revolución en esta materia.
Y en algunos temas hemos conseguido avanzar, tenemos que felicitarnos por la puesta en marcha de la web, en los diferentes medios en redes sociales, que hayamos sido capaces de instalar un sistema que en este caso permite la grabación en vídeo de las sesiones en el Pleno. Sí que es verdad que hemos tenido algunos fallos en el sistema que han hecho que pues, muchas personas, ciudadanos y ciudadanas, no hayan podido poder acceder, pero bueno, parece que estamos en aras a que ya se haya solucionado. Pero queremos dejar constancia con esta moción también que tenemos que hilar un poco más fino y en honor a esa transparencia lo solicitamos en alguna de las comisiones. Observamos que tenemos todavía un problema con la traducción simultánea. Por tanto, sí que queremos dejar constancia con esta moción que queremos que toda la ciudadanía, en este caso, sobre todo los vecinos y vecinas de Ordizia, monolingües castellano, pues que tienen dificultades para entender en muchas ocasiones los debates que estamos teniendo en las sesiones plenarias, que no se vea limitado, obstaculizado su derecho a conocer las decisiones que se están tomando aquí y cómo les afectan. Entonces, por eso queríamos introducir esta moción para que quede constancia, para que es algo que tenemos que darle prioridad, trabajar en ello y que la ciudadanía pueda participar activamente de lo que estamos debatiendo. Bueno, nik uste, aurreratzen dizuegu guk mozionen kontra bozkatuko degula eta azalduko dizuet zergatik. Nik uste kontzeptuak nahasten ari gehala eta transparentzia gauza bat dela eta hemen eskatzen ari dana beste zerbait. Transparentziaz, sesio hauetako aktak modu tradizionalean jasotzen die elebitan, plenoa ere ematen da elebitan, eta gaina adierazi zaizue lanen gaudela eta itzultzaileekin ere hitz egin dugu, ea ze aukera eduki genitzaken, benetan irisgarritasun hori handitzeko. Baina transparentziak esaten diguna da, eta hori betetzen dugu, guk hartutako erabakia eta erabaki horien zentzuak eta proposamenak elebitan jasotzea. Jauzi bat izango litzateke, eta ez dut esaten egokia izango ez ditzatekena, gure interbentzioak ere elebitan jasotzea. Baina aurreko batean esan izuen, eta ez dut uste, naiz eta garrantzitsuak izan, hitz egiten ari geran guzti hontan eta transparentzian eta herritarrei eragiten dieten erabakietan gure interbentzioak direnik garrantzitsunak. Baina hau esan da, esan genizuen, akta idatzizko akta horiek jasotzea eta transkripzio literalak egitea daukan zaitasunarekin bideoakta sistema implantatzeko eskatu dugu eta pentsatzen dut uztailekoa ez baldin bada irailekoa horrela jasoko da. Udaletxe ezberdinetako akta guztiak eta bideoakta guztiak ikusten egon gea, eta denak jasotzen dute bideoa hizkuntza originalean. Zentzu hortan, mozioaren arira sartu zitzaiten jakin mina, esan ez bezala. Anak eta alderdi sozialistak mozio hau egiten baldin badute, eta gu baino askoz baliabide gehiago ditu Irun bezalako udalerri baten, nun ez dakit esango nuke hauteskundeak daudenetik gobernua zuen eskutan egondan, pentsatzen dut honetan urratsak emango zenituztela. Eta Iruneko plenoetan sartzen baldin bagea, por cierto, Gasteizekoetan ere bai, edo Donostikoetan, plenoak daude eskegita gure kasuan bezala YouTubeen, eta aktetan sartzen baldin bagea, aktetan ez dira zinegotzien interbentzioa jasotzen, baizik eta proposamenak hartutako erabakiak eta ze zentzutan izan dien. Beraz, nik uste zue gobernatutako udalerri guztietan eta Euskal Herriko udalerri guztietan transparentzia ez da betetzen, edo beste zerbaitetaz hitz egiten ari gea. Beraz, nik eskertuko nuke gaiak eta gauzak ez nahastea eta ez katramilatzea. Hau esan da, bideoaktarako urratsa eman dugu, eta orduan esan zitzaizuen bezala, eta ez guk asmatu deulako, insistitzen dut,
Bilbokoak ez ditut bideratu, baina Donostian, Gasteizen, Irunen edo Eibarren egiten dan bezala, bideoakta geldituko da, bakoitzak hitz egiten duen hizkuntzan, hori izango da lotuta geldituko dana idazkaritza ziurtagilearekin batera, eta hori izango da izatekotan ondorio juridikoak izango dituna, eta idatziz jasota geldituko dira proposamenak, bozketaren zentzuak eta erabakiak nola hartu dien. Hori izango da alderdi juridikoa, eta uste dugu beste udaletxeetan bezala, transparentziari dagokionez horrekin betetzen degula. Bigarren jauzira eman da, eta uste transparentziaz baino herritarren irisgarritasun hortaz ere hitz egiten nahi gehala, kontutan eukita ere ze baliabide ditugun, azpimarratuko dut, ja ez Irun batek, Gasteiz batek ditun baliabidekin gaur-gaurkoz ez ditu plenotako interbentzioak ez azpitituloetan itzulita eta ez da ere zuzeneko itzulpaien audioekin jasota, horretan lanen nahi geha, itzultzaileei eskatu zaie, beraiek egiten duten, itzulpen hori, ea jaso genezaken modu irikian. Beraiek hasieratik adierazi ziguten beraien itzulpena lagungarria dala, sesioetan laguntzen dutela, baino askotan nahiko lan izaten dute bat-batean itzultzen, batzutan ere hutsegiteak egin ditzaketela, eta gremioan ere komentatu dutela, eta itzulpen horiek erabateko publikoan egiteak ekarri ditzazken ondorioekin, ze beraien itzulpenak ondorio juridikoak izan baldin baditzakete, ez daudela, printzipioz, ez daudela prest modu irikian hori horrela jartzeko, baina, beste bide batzuk ere iriki dituzte. Bide horiek badakizue adierazi dizuegulako, bai bide horiek eta bai adimen artifizialak ematen ditun beste bideak, itzulpen automatikoak, YouTubek dagoeneko gure bideoetan bakoitzari dagokion hizkuntzan azpititulu automatiko bat ere sortzeko aukera ematen du. Hortik jauzi egin barko genuke itzulpenera, begiratzen nahi gea nola egin dezakegun, itzultzaiekin ere bagaude, ea aukerak ematen dituzten, eta inundik inoa ez dugu atea izten, aldan neurrian, eta insistitzen dut, Ordiziko udal baten, udalak dauzken baliabideen neurrian, ahalik eta gehien eskuragarri izateko gure interbentzioiek. Baino, konsiente izan gaitezen ere, zeintzuk dian gure baliabideak, momentu honetan oraino iris gaitezken, eta baita ere, nik ere nahiko nuken ere interbentzio guztiak itzulita egotea, baino, uste dut, oraintxe bertan, gure interbentzioak ez diala benetan bere biziko garrantzia dutenak itzulpen hori jasotzeko. Baina uste dut eskaera ez doala transparentzian norabideatik, eta transparentzia uste dut beteko degula orain arteko neurriekin, eta irisgarritasuna lanean jarraituko dugu, baina uste dugu gauzak nastea diela eta horregatik kontrauzkatuko dugu. Nosotros pensamos, o nuestro criterio es que transparencia es el derecho que tenemos todas las personas de Ordizia a conocer cómo se toman las decisiones que nos afectan, cómo se manejan los fondos públicos, bajo qué criterio actúa nuestra institución. Entonces, sí que entendemos que eso es transparencia desde nuestro criterio, y como trasladábamos en la reunión que mantuvimos, en ningún caso incluso planteábamos un gasto para solucionar este problema. Hablábamos de aprovechar ya el recurso que teníamos, que ya nos has comentado, de las traductoras, que parece que no dicen que sí, tampoco dicen que no, pero no lo ven como un sistema oportuno, pero sin embargo a mí me sigue sorprendiendo que la tecnología, como bien has dicho y has mencionado, la IA, YouTube, tengamos recursos para prácticamente ir traduciendo casi a día de hoy, cuando vamos de vacaciones, poder hablar, poder traducir lo que nos están diciendo, y que no seamos capaces de, con esas herramientas, sin tener ningún coste, realmente llegar a la ciudadanía y que realmente se vea esa transparencia en cuanto a cómo estamos tomando las decisiones. Para nosotros eso sí que es transparencia, para las personas que no nos estamos
enterando, que no se están enterando fuera de aquí. Yo sí que me estoy enterando porque tengo una traducción, pero hay muchas personas en Ordizia que quieren saber cómo son nuestras intervenciones, qué criterios estamos utilizando, y lo vemos necesario. Por eso hemos introducido esta moción, para que se resuelva. Nik bakarrik esaten dizutena da, zuk eduki dezakezu transparentziaren nahi desun definizioa, baina hemen iradokitzen nahi zeate, ze transparentzia lege bat dago eta betekizun batzuk daude. Eta zuek iradokitzen nahi zeate, transparentzia betekizun horiek eta lege horiek ez ditugula betetzen. Eta nik esaten dizutena da, gauza ezberdinetaz hitz egiten nahi gehala, urratsak ematen nahi gehala, eta zuk planteatzen duzun zalantza hori, nik ere planteatu nun, eta horregatik pentsatu nun, gu herri txiki bat geha eta ez ditugu baliabidek, guazen ikustea handiek zer egiten duten. Eta gonbidatzen zaituztet ikustea Donostiko udaletxeko plenoak, ikustea Gasteizekoak, edo ikustea Irunekoak edo Eibarrekoak urte asko damazkitenak, gainea, Irun bezalako herri bat nahiko punteroa izaten, bai teknologia berrien erabileran, bai antolaketan, eta bar. Eta beraiek ere, hori oraindik ez dute implementatuta. Eta beraiek ere plenoetan, zuzeneko itzulpena dute. Orduan, nik bakarrik eskatzen detena da gai honekin, proportzionaltasun bat, eta konsiente izatea, nun gauden gure inguruan askoz baliabide gehiagorekin, zergatik beste udalerri batzutan, oraingoz behintzat ez dugu bat berare topatu olako sistema bat daukana, saiatzen nahi geha, orduan, bai eskatuko nukena da, proportzionaltasun bat, eta baita ere koherentzia bat eta zintzotasun bat. Transparentziari buruzari baldin bagea zuen kontzeptuan, oso ondo. Transparentziari buruzari bagea lege urraketa baten ingurun, uste dut ere nazten nahi gehala. Berriro esaten dut, naiz eta kontra bozka planteatuta daun bezala, adierazi dizuegu beste bidera batzutan, tokiko gobernu batzordetan, mekanismoak bilatzen ari geha, aldan azkarren eta kostua hori ezinezkoa dazuk esaten zen duna, ze kostua edukiko du, bai edo bai, saiatzen ari geha, eta nahi duguna da baita ere, planteatzea zerbait, egingarria eta bideragarria dana Ordizia bezalako udalerri batzuntzat, eta bestela ere esan genizuen, nik behiratu ditut, baina eskertuko nizuke, udal askotan zaudete, ea udal bat iritsi dan eta badagon teknologia bat, zerbait hori arinduko duna. Baina, bagoaz. Adurnik eskatu nahiko nuke momentu batean, barkatu, Joseba. Gehien bat, Ana, transparentzia edo gardentasuna udaletxe honetan nire ardura da, berez. Idazkariari dagokion lan bada, eta nik uste dut esatea gardentasuna ez degula betetzen, nire zereginetako bada, eta nik uste dut betetzen degula. Legearen baitan, udaletxe honek hartzen dituen erabaki guztiak, bi hizkuntzetan gainera bermatzen dira, eta gainera danak ze egiten dira, bai udalbatzako aktak, bai eta dekretu liburua, aktak, dana daude, eta adierazi nahi detena da, transparentzia legeak ez du esaten hemen egiten dituzen interbentzio guztiak barneatu behar eta horren adibidea da ziurtagiriak, erabakien ziurtagirietan inoiz da juten zuen interbentzioa sartuta, boletinera edo igortzen ditugunean ere inoiz ez dio juten zuen interbentzioa sartuta. Benetan garrantzia edo indar juridikoa daukana da erabakia bertan. Eta erabaki guztiak udaletxe honetakoak transparentzia lege betetzen dute. Nik nire erantzunkizuna da, eta ez dut uste ez dedanik transparentzia lege betetzen. Nik ulertzen dut mozioa... Yo no he dicho que no se cumpla la transparencia, he dicho que se ha aprobado un anteproyecto de la ley de transparencia, que los cambios que nos vienen son gordos, y que he dicho que eso, en este caso la ciudadanía, lo que requiere es poder, por transparencia, poder en este caso acceder a estas decisiones, a estos debates que estamos teniendo. Y respecto de lo que dice Sadur, de que nuestros municipios, que es algo que te gusta además decir, ¿no?, donde nosotros gobernamos, es que ¿sabes cuál es el problema? Que a tu ciudadanía le da igual lo que pase en Irún o lo que pase en Eibar. O sea, está muy bien como argumento para ver si yo me callo, pero es que a tu ciudadanía
le da igual. O sea, yo me encuentro con la gente por la calle y me dice, es que no entiendo lo que está ahí. Entonces, si les respondemos, ya, pero es que en Irún es así y en Eibar es así, nos dicen, ya, bueno, es que a mí me da igual, yo vivo en Ordicia. Entonces, si se están viendo herramientas, nosotros, desde luego, yo voy a trasladarme donde haga falta y voy a preguntar donde haga falta, si quieres que te traslade, qué herramientas puede haber y, desde luego, con un coste que en este caso no suponga una inversión, desde luego, nada importante para el ayuntamiento, pero lo que queremos de alguna manera es eso, con esta moción, que nos pongamos manos a la obra de verdad y que quede por escrito, que quede constancia, que no quede en una reunión. Ana, barkatu baino, nik eskatu dizuetenen eta esan detenen zuen udalak, ez dut esan egiten ez dezuelako, baizik ikusita eskaera eta eskaera egiten dezun sontotasun horrekin, bueno, pentsatzen nun eta laguntza bezala eskatu genizuen, ea norbaitek egiten duen, eta nik ez dut esaten aitzakea bat izan behar dela ez guk betetzeko, baino, gu baino askoz, hiri handiago batzuk, baliabide askoz gehiago dituztenak, ez badute olako zerbait implantatuta, esan nahi detena da, ez dala hain erresa. Eta ni badakit herritarrek gauza asko eskatzen dituztela, bai, gauza asko, claro, baina gu ditugu 10.500 biztanle eta ditugun baliabideak, eta Donostik ditu bereak, eta Irunek ditu bereak, eta ez dira berdinak. Eta eskatzen dien gauza asko, askotan esan behar da, ez diela bideragarriak. Eta ez gaude esaten ez gaudela hortan lanean. Ez gaude esaten hori. Baina transparentzia legeak ikusiko dugu datorren aldaketa horrek zehazki zer eskatzen duen eta ez duen eskatzen. Eta berriro insistitzen dut, garrantzitsuak izango irituko zaizkigu gure interbentzioak, baina ez dut uste hain garrantzitsua dienik, eta gero ere aterako dugu momentu batean ere datu maila ea zenbat bisita dituzten gure plenotako bideoek eta ea benetan lehentasun maila hortan gure interbentzio guzti hauek itzultzeak ere herritar guztietako zenbateko portzentajeari eragiten dion. Hortan nahi geha lanen, ez dugu esaten ez dugula egin behar, baina eskatzen duguna da ulerkorrak izatea, ez gaudela esaten ez ez, baina inork ez baldin badauka, izango da hain erresa ez dalako. Nik esateko neukena da, mozioa irakurri etenen da ikustetenen, nire ustez, edo nire iritziz, ez dala hitzeiten gardentasun falta daula, baizik eta helburua daukeula, eta zuek baita uste helburu hori esaten nahi izanagatik berdina daukeula danok, dala aldala plenon bideoak eta hori bizkuntzetan egotea idatziz edo aldan einen, zu batzordetan ondo adierazun bezala hori gaur egungo teknologikin ezin dahin, itzultzaiek esaten dute ez diela busti behar bere itzulpen hainez, hori argi dau, baina esan dezun bezala, helburu hori izan behar da. Eta mozio honek nire ustez ikien dona da, plasmatu papelen edo esan, udaletxe honek nahi dola erabaki hori nahi dola, helburu hori nahi dola. Hemendik urte batea, bi urteta, edo aldan neurrin, hau, itea. Zuk esan dezun bezala, azken finen denbora guztin, hortan izatela, eta helburua hau dala, ez? Nik usten dut hori dala. Nik hori ulertu dut, horregateo guk baiezko euskatuko dugu, baina nik inungo momentutan ez dut hartu mozio hau sartu dala udaletxe hontran transparentzi falta daula, eta ez dala, nik, eta gure taldek ez da, oza, usten dut, hori da gure iritzi, bale? Bale, bozkatzen dugu aldeko bozkak, aurkako bozkak, onartzen da. Bale, 14. puntua izango litzake Grupo Municipal Sozialistak aurkezten duen mozioa, etxe bizitzen planaren ingurukoa. En este caso también es una declaración, una moción para poner por escrito de alguna manera la necesidad que tenemos, que ya lo hemos recalcado en otras reuniones, de tener este tema resuelto. Es una competencia, en este caso municipal,
ordenar, promover y gestionar todo el tema de la adjudicación y control de los alojamientos dotacionales. Y también en este caso la propia normativa establece, como presentaba en la moción, la colaboración en caso de que hubiera alguna falta de recursos, en este caso por otros organismos y administraciones, en este caso pues por el Gobierno vasco. ¿Por qué planteábamos esto? Porque en su momento ya lo llevábamos planteando, no había un plan de vivienda. Posteriormente se empezó a desarrollar porque era necesario para la declaración de zona tensionada y se empezó por esa parte, somos conscientes, pero una vez más pues entendíamos que realmente pues vamos un poco siempre pues que nos van pillando, ¿no? O sea, necesitamos esto y lo hacemos ya, ¿no? Cuando realmente es un tema que ya viene de lejos, que la necesidad viene de lejos y lo que queremos es que quede constancia, que quede escrito, que quede en el pleno reflejado, que es el máximo órgano de decisión, la actualización, que se convoque al Consejo Asesor de Planeamiento Urbanístico, que se finalice con el proceso para la aprobación del Planeamiento General de Ordenación Urbana, que se elabore un plan director municipal de vivienda que, como decíamos, de alguna manera también recoja todas las necesidades tanto de la gente joven como de la gente mayor, porque estamos teniendo problemas para acceder por parte de las personas jóvenes, pero también por parte de aquellas personas mayores que se ven abocadas a vivir en viviendas en las que no tienen posibilidad de ascensor y demás. Entonces, bueno, era un plan de vivienda integral y, por lo tanto, lo que queremos es que de alguna manera quede reflejado y que valoremos además la idoneidad de asignar esa gestión de ese plan municipal. En este caso planteábamos al organismo que disponemos de Ordizia Lantzen. Entonces, ya sé que lo hemos hablado en otras reuniones, pero queríamos dejar constancia por escrito de que queremos que esto se siga trabajando. Entonces, por eso planteábamos la moción. Bueno, nik uste berriro hemen gauza ezberdinak nasten ari gala, gaina hasi dezu interbentzioa esanez, etxebizitza dotazionalen manejua edo arautea egin barko genukela, gogoratzen dizut, etxebizitza dotazionalen derrigortasuna 20.000 biztanletik gorako udalerrietan dagoela eta guk ez daukagula. Beraz, nik uste ez dakit zerbait azaldu nahi da, nahastu nahi da, esan nahi da etxebizitza saila ere lan bikaina egiten nahi dela, baina irutze zait mozio hontan erlazionatuta dauden, baina beraiekin agian hainbeste zerikusi dituzten gaiak ere sartzen diela. Banamanan esan da, nik uste erabat ados nago etxebizitza sailak izugarrizko esfortzu egiten dula, bide batez adierazten dizuet Bisesako kontseiluak atzo bertan onartu zula, guk ere onartu genuen Ordizia Lantzenen hitzarmen hori sinatzea eta formalizatzea ja aurretik onartuta genitun 110 etxebizitzei beste 80 gehitzea, baina hor ere batzutan ez dakit grazia egiten dit. Esfortzua Eusko Jaurlaritzako etxebizitza sailak egin du, bai, baina gogorazten dizuet lursail horiek Ordiziko udalak lagatzen dizkiola doainik, urbanizazio kargetatik libre eta oraindik Ordizia Lantzenetik mailegu horiek ordaintzen nahi gehala. Esfortzua izugarria da, Ordiziako udalarena ere bai, ze bestela, beste udalerrietan ere erresago aterako ziren 200 piko etxebizitza babes ofizialekoak eta ez dira inbeste ateratzen. Beraz, hor ere gustatuko litzaidake hori azpimarratzea. Eta gero, badakizue gaina ez da legintzaldi bakoitza izendatu barra da, eta ez da oraindik izendatu aholku batzordea ez da deitu barkatu, badabiltzalako kontrataziotik lizitazioaren inguruan aztertzen ze baldintzetan edo aterako dugun plan orokorraren erredakzio hori eta eduki bat eman nahi zaio kontseilu horren eraketari. Eta gero aipatzen dezue, finalizar con el proceso, izango da comenzar. Ze prozesua ez da hasi, aurretik egintzan aurrerakin hori etzan onartu, ze hor onartu bardien irizpideak eta helburu dokumentua ez da gaurkoz onartu, eta aurrerakin hori ere eta baita diagnostikoa eraberritu inbarko die. Eta hor toki gobernu batzordean aipatzen genizuen bezala,
zuk aipatzen duzun etxebizitza plan hori badakizue eskatuta genukala eta burutzen ari dira etxebizitza diagnostikoarekin egiten genuen bezala, eremu tentsionatua eskatzeko. Hor, ez dakit presaka eta korrika egindako prozeduran etxebizitza sailak etzun arautu prozesu hori nola izango zen, behartu gaitu diagnostiko bat egitea guk akreditatzeko eremu tentsionatu barruan gaudela, eta gero beak de golpe plumazo ateratzen du zerrenda bat, nun diagnostikorik egin gabe, berak esaten du zeintzu dauden barruan eta zeintzu dauden kanpoan. Eta gu bezalako herriak lanketa hori hasi gendunak, orain gehiatu gea, esaten dan bezala, ipurdi biztan, diagnostikoa eginda eta etxebizitza plana esleituta. Edo zein kasutan, irutze zaigu ezinbesteko tresna etxebizitza plan hori egitea, zirriborroaia uztailean pasako digute eta helaraziko dizuegu, eta bai irutze zaigu baita garrantzitsua aholku batzorde hori deitzen daneako, oraintxe bertan ja onartzean dauden plangintza horiek denak onartuta otea, oinarria izango dielako plan orokor berrirako. Mugikortasun plana uztaileko plenora eramatea aurrikusten da, aurretik irisgarritasuneko onartu zen, zarata plana ere onartuta dago, etxe bizitza plan hau ere uste dugu oinarri sendoa izan behar dela plan orokorrean etxe bizitza inguruan neurriak hartzeko, pazeseko plana ere aurretik ere onartu zen, hor badaude zenbait neurri azpiegitura berdeari dagozkionak eta vegetalizaziorako neurriak ere proposatzen dituztenak, eta uste dugu hori dena kontutan eduki behar dela plan orokor berria egiteko, ze egia da plan orokorrak ere berandu goaz, baina uste dugu orain arte eduki duten ikuspegia zabaldu barra dagola, ze orain arteko plan orokorrak ez dituzte lehen aipatu dizkizueten gai horiek guztiz baloratu. Eta ia bukatzeko, nik aurratuko dizuet, aztenitu ingo gala honekin, ze ja ni benetan kezkatzen nauna da, azkeneko egiten dezuen, laugarrena egiten dezuen eskakizun hori, ordizia lantzen bezalako txiringito bat mantentzea, damazkigu ni udaletxe honea sartu nintzenetik, bere garaian utzitako zuloa eta zorrak ordaintzen besteik ez gaude, eta ez dugu hemen honekin inungo banderarik egin, baina orain ere bisesari utzi behar dizkiogun lagapen horietako partzela batean oraindik ere esarbek eta esango dut ordizia lantzenen kudeaketa eramantzun enpresak gaizki egindako kudeaketa baten ondorioz oraindik 2010ean erosi izan erosketa bat ez dago eskrituratuta, ez dago registratuta eta oraindik azaltzen da ordizia lantzenena izan bartzan partzela bat beste jabe batzuen izenean, hori kudeatzen nahi oraindik 2025ean, eta nahi munduko intentzio honenarekin planteatuko zenuten, baina planteatzea ordizia lantzen bezalako erakunde batek, bizirik jarraitzea, eta horren arabera guain beste txiringito bat sortzea, ekarri dizkigun burua ustekin, ni benetan asaldatuta gelditzen naiz. Baina, esan dakoa, orokorrean horra aipatzen dituzuten helburuekin ez gaude kontra inundik inoa, baina, hasten dituko gea, ikusten dugulako, gauza batzuk ere nahastuta daudela, eta horregatik. En el cuarto punto se establece valorar la idoneidad, no se le dice que se la sirve. Bai, aipatu dut niri pertsonalki, ez dut esan dut intentzio honenarekin egindako proposamen bat izango dela, baina ordizia lantzenen bilakaera edo amaiera sufritu dugunok, mirai behidatzen diot, egia da, ateratzen dizkigula, oroitzapen ez oso agrableak, baina besterik gabe, hori aipatu nahi nun, nosotras votaremos en contra de esta moción porque consideramos de alguna manera que es una postura que no mantiene coherencia. Hace unas semanas nos hubiese gustado que votes en contra de la modificación parcial del plan de Ollanta-Ugalde, porque eso sí que va o está contraviniendo abiertamente el espíritu y los principios de la ley de vivienda. Solo eso.
En la votación que mantuve, ya lo expliqué en el sentido de mi voto, no voté a favor porque, bueno, yo y otras personas consideramos aquí, otros concejales, que no era nuestro proyecto, pero como bien se trasladó, eran unas normas que estaban aprobadas ya anteriormente, de hace un montón de años, esa cesión de suelo incluso del año 72 o 74, los planes se aprobaron. Lo que aquí se estaba aprobando era simplemente una modificación para que se construyeran más viviendas o menos viviendas, de más metros o de menos metros, y de adecuar esa urbanización. Entonces, como no era nuestro proyecto, no voté a favor. No es un proyecto ni que lo hubiera incluido en mi propio plan de vivienda, evidentemente. Y con las normas que tenemos ahora y en el momento en el que vivimos, seguramente nadie lo hubiera aprobado. Esto es fruto de lo que es. Ya también se puso encima de la mesa la posibilidad de revertir esa situación, insistiendo además en cuál podría ser el precio de compra de esos terrenos, y es inviable porque en este caso el dueño, que tiene todos sus derechos, no está dispuesto a vender, y se habló de que el ayuntamiento, el consistorio y toda la ciudadanía se iba a hipotecar durante muchísimos años y no se podían hacer otras cosas, y mi voto por eso yo creo que fue súper coherente y fue la abstención. Pues para nosotras nos parece todo lo contrario y por eso vamos a votar en contra. Bozkatzen dugu? Bale. Aldeko bozkak? Aurkako bozkak? Abstentzioa? Ez da onartzen. Sí. Vale. Vale. Eta azkenekoa izango liteke Grupo Municipal Sozialistak aurkezten du mozioa Urola Garaia Goierri Donostia arteko hiriarteko autobusen GO 07 linea berriaren ingurukoa. Eta hemen uste dut proposatu behartzen dutela zerbait sartzea, ez azkenean. Bai, bueno, nik nahi nun pixkat Anak defendatu dezala bere proposamena lehenengo, eta gero, bueno, esaten dugu ze... Ana, lehenengo zuk komentatzen duzu zure mozioa, eta gero bereien ekarpenak, eta gero erabakiko dezute, barneratzen dezuten, edo ez, edo, vale. Vale, la moción que presentábamos era para que se siguiera trabajando en la implantación de esta línea que se ha implantado recientemente. Valoramos además, desde luego desde nuestro partido, muy positivamente la puesta en marcha de esta línea, pero entendemos que es fruto de un trabajo y de un estudio pormenorizado y de unas peticiones que tenían además toda su solidez para comunicar, en este caso, tanto a usuarios, usuarias en general, pero sobre todo estudiantes y personas trabajadoras, entre las que me incluyo, que utilizamos esta vía de transporte. Entonces, es una línea que, como digo, se ha puesto en marcha. Creo que tiene todavía que realizarse determinados análisis y mejoras, y por lo tanto requiere de una puesta en común y colaboración, en este caso del Ayuntamiento de Ordizia con la Diputación Foral de Guipúzcoa. Entonces, lo que instamos es que se analicen entre las dos entidades los datos existentes hasta la actualidad de las personas usuarias y de las peticiones que pueda haber, para seguir contribuyendo a que esta línea y estas necesidades mejoren. Entonces, esta es nuestra petición. Bai, bueno, nik guk zentzu hortan, badierazi ondo iruditzen zaigula, mozioa ondo dago, egia da lerro berri hau eskaera historiko batetik datorrela, eta, egia da unerik onenean etorri dela ikusita aldirietako trenek azken boladan dituzten arazoak,
eta, bueno, zentzuetan ondo, baino esan nahi dut, ondo iruditzen zait, bere garaian eskaera izan, bueno, udalak hemen ez dauka eskumenik, baino aipatzen dezuen bezala hasieratik lanean gaude, oraintxe bertan planteatzen nahi gea baita ere koordinatuta Aldundiarekin geltoki edo tren geltokian egiten dan geltoki hori, parada hori, San Bartolomen irikiko dan geltokiaren alde hortatik egitea, autobiatik eroskitik sartu eta berriro automatikoki herrigunean sartu gabe atera izango litzateke lauke autobusa, bidaia arinduz, igaro bide publiko berria martxan jartzen danean hori diputazioaren eskutik lanean gabitza, eta egia da Ordizitik egiten den irakurketa, guk behintzat egiten duguna, logikoki positiboa dela, implantazioan gure arazo handina da, batez ere goizetan eta ordu puntetan azkeneko geltokie gehala, Zumarragatik ateratzen da, eta Zumarraga eta Beasainetik hasiera baten, bai gertatu zen autobus horiek beteta iristea, errefortzua eskatu zen, eta printzipioz goizeko ordu punta horietan batez ere ikas lanera, baino hor nazten dira erabiltzaileak, lanera doazenak eta ikasleak, ordu horietan bikoiztu da autobusa, ez dago bat, bijuten die, eta horrekin nik uste ados gaudela. Edozein kasutan guk bai eskatu behar genduna da, ondo dago, elkarlanean jarretu dugu, baina uste dugu baditula eta badaudela eskaerak lerro honen inguruan eraberritzeko. Eskaera horiek dagoeneko batzar nagusietan ere aztertu dira eta onartu dira batzar nagusietatik diputazioari eskatzeko, eta erresoluzioa 2025ko 27 garrena da, eta hemen bai eskatzen da batez ere bai Miramonekin, bai ospitalekin eta bai industrial ezberdinekin lerro honek konexioak hobetzea lanera edo, ospitalera jende asko ere lanera doa, baina baita ere jendea daukatelako, hobetzea. Orduan guk bai eskatu genuke, iruditzen zaigu ondo dagola, baina lerro hori hobetzeko dagoeneko onartuta daude eskaera batzuk, eta uste dugu eskaera horiek ere zentzuzko diela, eta denok elkarlan hortan junbarko ginela lerro berria hobetzen, eta batez ere industrialde, parke teknologiko eta ospitala bezalako elementu garrantzitsukin lotzen, ze benetan horiekin lotzen baldin badeu lortuko dugu kotxe alde batea uztea eta garraio publikoa izatea kompetitiboa. En cuanto a las peticiones que estás formulando, como te he comentado además antes del pleno, son peticiones que comparto, que están en la ciudadanía, pero que a la hora de implantarlas, como se ha implantado esta línea y como en todos los sitios, aquí hay que tener en cuenta estudios de movilidad, hay que tener en cuenta operatividad, frecuencias, etcétera, ¿no? Había personas que decían, bueno, pues que pare primero aquí, no porque se alargaría en este caso el tiempo a otras paradas. Entonces no se trata de que al final tengamos un autobús para que tardemos más que el tren. Entonces en ese caso se trataría de poner otra línea alternativa. Entonces eso requiere de unos estudios, no requiere de una improvisación. Es verdad que puede ser muy populista el hecho de decir, pues es que queremos que me lleve a hospitales, queremos que me lleve a Zuacho porque estoy trabajando. A mí personalmente tampoco me pilla bien la parada que hay ahora. Pero es verdad que todo eso se está estudiando, hay que analizarlo, igual que se ha analizado la puesta en marcha del autobús, porque hay que tener en cuenta esos criterios. Entonces, el hecho de plasmar la exigencia y los plazos, como lo has planteado, es la parte en la que no estoy tan de acuerdo. No en que se solicite, porque justo eso es lo que te pedía en la moción. Lo que pido es que nos coordinemos y que como ayuntamiento estemos trasladando esas necesidades, porque esto es un comienzo. Esta línea se ha puesto ahora y se está trabajando y se están teniendo reuniones para que realmente pues eso, se vea dónde puede parar, cuáles son las paradas. Lo que has comentado de la parada, que también lo hemos hablado, de San Bartolomé, me parece muy adecuado porque disminuiría el tiempo en el que lleva, puesto porque se mete por Itxasondo y Legorreta el autobús y ahí se pierde un tiempo maravilloso. Y además no entraría el autobús por todo el pueblo, eso incluiría pues menos contaminación. Entonces
como medida me parece súper oportuna y por lo tanto yo lo que insto es que sigamos colaborando, que le planteemos todas las necesidades que tengamos la Diputación en este caso. Por mi cuenta, yo como usuaria las he estado trasladando desde el principio. Es verdad que como usuaria de primera hora era inviable solamente coger ese autobús y venía lleno. Afortunadamente eso ya se ha reforzado y yo no he tenido problema de plazas en ningún momento. Y es verdad que los autobuses, pues algunas veces, a algunas horas vienen muy vacíos, depende de las horas y depende mucho también del periodo de exámenes, etcétera. Entonces hay que analizar muy bien todo, los costes, las necesidades, pues un poco todo lo que estoy comentando. Entonces creo que con la moción que planteamos se contempla ya todo. No me parece que haya que exigir que en 6 meses esté en marcha. Gure iritziz, zuen mozioarekin egiten dugun gauza bakarra da, eta ondo iruditzen zait, baino txalotu, oso ondo egindako ekimen bada, baino bai iruditzen zait, eta elkarlana sustatu egiten ari dana, baino ustet txalotzeaz eta ondo egindako hori aitortzeaz gain, mozioan edo bintzet guri, eta gaina aipatzen dezute mozio hori trasladatu behar diegula, ez? Nahi baldin badezu, gogora eraziko diegu, zer resoluzio hau onartuta dago batzar nagusietan. Beraz, esan nahi badezu, ez dugu resoluzio ez gure, baina gogora eraziko dio, nik uste dut gure herritik, eta azpimarratu nahi nuke, ordiziarren eskaerak ere jaso ditugula, batez ere, bai ospitalerako eta bai horra aipatzen dian lantoki industrigune batzutarako konexioiek hobetzeko eskatuz. Beraz, nik ez dizut esaten nahi baldin badezu batzar nagusietako resoluzioa onartuta dago. Nik uste dut guri badagokigula baita ere mozioaz edo orain artekoa ondo egin dago, elkarlanean jarraituko dugu, baina mesedez kontutan eduki lerro honek hobetzen jarraitu behar dula eta hemen resoluzio bat hartu dela hobekuntza batzuk proposatuz, ez? Resoluzioa batzar nagusiak onartu dute eta diputazio hori eskatu dut, ulertzen dut horrek badaukala nahikoa indar, baina guk ere eskatzen dugun hontan uste dut badagokigula gogoraraztea mahai gainean daudela baita eskaera hauek guztiak, zer bestela zuen mozioan ematen du dena perfecto eta maravillosoa izan dela eta ez daukagula ezer gehiago egin beharrik, ez? Eta nik uste hobekuntza batzuk detektatuta daudela eta batzuk ezingo dira epe motzean lortu, beste batzuk transbordo bidez lortu beharko dira, baina bai uste dut hobekuntza hortan bai planteatzen diela lanildo batzuk, ez? Eta bai esaten duguna da, azkeneko ez da bezala txertatzea resoluzio hontan eskatzen dien horiek implementatzeare eskatzen degula. Nahi badezu eperi gabe, baina nik uste guri ere badagokigula eskatzea lerro hori zertan hobetu daitekeen, ez? Ordiziako erabiltzaileek ere irabazten ateako dielako. Guk... Justo es lo que pone en la moción, dispuesto a colaborar con la Diputación en su evaluación y mejora. Creo que en ningún momento se ha dicho que todo es maravilloso, o sea, justo dice todo lo contrario. A ver, yo en cuanto a la moción del Lurraldebus, Lurraldebus o Llanos del autobús, embarkatu euskaraz hori, ja ez nekit ez da zeizkuntzatan dena izan. Laburbilduz, esango nuke, zerbitzu publiko baliotsu jarri dela indarren, eta hori postekoa da, ez? Gero, entzute prozesu bat egin da baita, jendek eskatu duen gauzei intzaila, aldi kakotxo arten kaso, eta ikasleen eta langileen ongizatea indala, hobetu, eta gero, mugikortasuna begira horrea jo barra aukula, kotxe elektrikoa eta ezakit zer, baina azkenen hemen helburu edala transporte, garraio publikoa ibiltzea. Eta gero, zu dagokizune adur esatea, gure ados garela sartu zuen horrekin, sartzen dela esku zaitzetako poligonotik, daula Lasarteko poligono bada, hortio Euskotrenekin elkartzen da, eta orduan, elkartzen duzu Zarautz Euskotrenak ematen guztie, eta gero Donostia aldeara baita. Orduan, hori ospitalak eta dana oso positiba, eta gero maiztasune izan partez ordukoa jartzen da, ordu erdiko izan marra aukela, hori nik gure iritziz, igual, segun ze ordutan gehiegi izan daike, baina hori prozesuk esango do, bai edo ez, baina bintzet,
helburua hori izan behar da. Eta gero, beste gauza bada, Zumarragatik hasi partez, Legazpitik hasten dela, ez? Eta gero, esan dezunatik hemen, autobuse betetazi jola izan zan baita, astelena, itzaldialdia izan zan astelen hortan. Aste harten, beraz, jendek ez zon trenbide hartu, trenak hartu, eta orduan danak autobusen juntzien, eta behasen gogetan gituzen, baino, izan zan gauza berezi bat zatu bestela, bigarren autobusa seikun jarri zuten. Eta, bueno, nahi detesan nahiko ondo dijola, eta, bueno, bintzet entzutea dala garrantzitsua herritarrei ez, eta gero, gaina, elkarranen aizatela zuek, eta bai zuek, osea, gu, udal bezala, eta bai foru aldundekin, nondio bideratu, sartu partez legorretatik, zuzenen beste erabatean jartzea, eta, bueno, eta, hoi. Eta gero esan barra dau, beti guk borrekatu deula, ordizin gelditzeko. Hori beste bat da, nik hori goraipatu barra hauket, ordizin gelditzeko borrekatu deula, o borrekatu deala. Vale? Bueno. A ver, nosotros, teniendo en cuenta el debate que acabamos de presenciar, yo creo que, como hemos hecho en otras ocasiones, ¿por qué no nos sentamos todas y todos y trasladamos un documento que recoja los aportes de todas y todos nuevamente, quizá que responda, como sería lo correcto, a un verdadero análisis técnico y, por supuesto, participativo, y así trasladar a donde corresponda pues unas líneas o un documento que ya de alguna manera sugiera medidas concretas para mejorar este servicio. Ez zait gaizki iruditzen proposamen hori, baino momentu batean esan nahi dut hori egiteko anak mai gainean utziko balu bere proposamena eta konpromiso hartuko balu lanketa hori egiteko, gu noski begionez ikusiko nuke. Berari dagokio, zen mozioa zurea da. Yo por mi parte no voy a retirar la moción. Mi moción va encaminada a que trabajemos conjuntamente con Diputación, que no faltemos a ninguna de las reuniones, que colaboremos en todo lo que sea posible teniendo en cuenta que esto no acaba más que empezar, que hay que mejorarlo, lo pone en la propia moción, en ningún momento hemos dicho que sea la correcta, pero no vamos a estar de acuerdo en un escrito en el que se establezca estas obligaciones en el plazo de 6 meses o que se inste. No, creo que eso se tiene que instar o se tiene que hablar en esas reuniones, se tiene que seguir trasladando estas necesidades que tenemos la ciudadanía de Ordizia, entre las que me incluyo, pero una vez más vuelvo a decir que es que esto no es tan fácil, montamos un autobús y ya está. Es que eso se tiene que hablar, por un lado las necesidades y luego hacerse esas evaluaciones, que es cómo se ha trabajado y cómo se ha implantado este autobús. Entonces, que las necesidades están muy bien y que las tenemos todos, pero que no podemos plasmar unas exigencias, sino que tenemos que plasmar unas necesidades. Entonces, si el escrito que vais a plantear va a ir en torno a esas exigencias sin tener en cuenta estas evaluaciones y estos análisis, pues yo creo que es necesario que se haga. Por lo tanto, yo sí que diría que se vote ahora la moción y si luego queréis presentar otra moción o otro escrito de otra manera, pues lo debatimos. Nik behintzeteana, aurreatzen dizut, mozio hau bere horretan nola planteatzen baldin bada kontra bozkatuko dugula, irutzea zaigulako ez dula ezer raportatzen, ez dulako ezer berririk esaten, eta, ondo irutzen zait, baino bere helburu bakarra dela, zuen alderdiak kudeatzen duen lurralde mugikortasun departamentu horri, aitortza bat egitea, ez? Aitortza hortan ez baldin bageak gai, eta aukera eman dizut gaina esan dizut, evaluazioa ni mejora esaten dezun hortan, epeak jarri gabe, esan diezaiogun aldundiari, aztertu, batzar nagusitan egiten zaizkizun eskakizun horiek implementatzea, eperik jarri gabe. Nahi badezu tripetara jungo geha, zenik ez ditut atera nahi izan, baino atera dira bi gai. Eta bat da, bilerak egiten zian hasieratik eta aurretik, eta bilerak hasieran Ordiziko udala etzan egon bilera horietara gonbidatuta, eta hasierako planteamendu baten Ordizin etzan gelditure egin behar. Josebak esan du oso ondo, eta gaina beraien lanagatik azkenean Ordizin geldituko da. Orduan, bilereta gonbidatzeaz gogoratu behar geha prozesu osoan.
eta ez bakarrik argazkilariak daudenean. Ze hori ere, zuk aipatu duzu, eta nik ez dut aipatu nahi izan, baina zuk aipatu duzunez, azalduko dut zergatik. Zuk aipatu duzu bileratara joan bar gehala. Eta bai, azkeneko bilerara ni ez nintzen jun, etzalako bilera bat izan zen bilera bat goizeko 8 eta 4 prentxaurreko batekin 9. Hau da, zan prentxaurreko bat, etzan lan bilera bat. Ze aldun dira, bilera askotara juten naiz eta hori esango dizute hemen daudenak, eta bilera bakoitzean ez dut argazki bat ateratzen. Eta eskatu zen gauza bakarra zen, prentsa ohar bat atera behar baldin bazan gutxienez, prentsa ohar hori aurreratu zezatela, ea ados geunden edo ez geunden. Eta bezperan oraindik prentsa ohar hori aurreratu gabe zeon. Orduan, bueno, ulertuko duzun bezala, bilerak egin daitezke argazkilarikin argazkilari gabe, eta bilerak egin daitezke ondoren prentsaurrekoarekin edo prentsaurreko gabe. Eta bilera batzuk dira lan bilerak eta benetazkoak eta eraginkorrak, eta beste bilera batzuk dituzte beste helburu batzuk. Orduan, aurreratzen dut hemen, bilera hortara ez nintzen jun, benetan prentsa ohar bat atera bartzalako ondoren, eta prentsa ohar hori ez zitzaigulako inungo momentutan ez aurreratu eta ez adierazi zer esango zen, eta datuekin ere berdin. Datuak iritsi omen zian goiz hortan bertan, bueno, orduan zergatik ez da bilera bat egiten datuak analizatzen eta prentsaurreko aurrengo astelenean biltzen. Edozein kasutan baita ere, adierazten dizut eta orditziar guztiak adierazten diet, egun hortan behintan pertsonalki diputatuarekin hitz egin nula, adierazi nion zergatik, eta bion artean egin esan duen, nik ez daukat inungo eragozpenik, deitzen diazuten bilera guztietan egoteko guain. Argazkilaria baldin badago, baliteke argazki horretan bani ez ateratzea, ez dalako nire helburua bilera bakoitzean argazki bat ateratzea. Eta konpromiso hori ere aitortzen dizut diputatuarekin hartu gendula, eta bide hortatik ere aurreratu dizuet lanen jarraitzen deula, sistema honek, ler honek eduki beharko ditun hobekuntzekin, eta dagoeneko behidatzen nahi gea ze obra txiki eta ze aparkaleko antolaketa berria egin behar dugun, San Bartolomen gelditzeko. Oain, horrelako brindis bat, nun esaten da, evaluazioa ni mejora, baino badakigunean ze hobekuntza izan daitezken eta aipatu ere ez egitea, bueno, ulertzen dut, gure iritzi zaigu, mozioanek ez daukala momentu hontan inungo erabilgarritasunik eta orditzarri ez diela ezer momentu hontan daukaten zerbaiten inguruan inunlako hobekuntza bat ekarriko, esaten duten bezala, lurralde mugikortasuneko egindako eta ondo orain arte behintzet Josebak esan do eta valorazio positiboa egiten dugu, oso ondo, nik uste horretarako mozio bat ez dela behar. Eta berriro errepikatuko dut, badaude mai gainen hobekuntza batzuk. Gutxinez goazen eskatzea hobekuntza horiek aztertzea, eta erabazilegi da ze proposamena zurea da, ez badezu ondo ikusten txertatzea, gu kontra bozkatuko dugu, eta listo. A las personas que estamos utilizando el servicio y que todavía vemos capacidad de mejora, sinceramente nos sorprendió el titular de prensa de Adul, no acude a la reunión y además considera que se ha improvisado en la implantación del servicio. Entonces, es algo que yo y muchas personas no entendemos. Creo que es necesario, creemos que es necesario que estés en todas esas reuniones. Si no quieres salir en la foto, no te pongas. Creo que en otras fotografías sales, y sales en muchísimas fotografías de aquí, del ayuntamiento, incluso algunas en propuestas que han sido propuestas de otros partidos políticos, y a veces incluso fotografías que ni siquiera se nos ha invitado a estar a los demás, aunque los hayamos propuesto los demás, que sea una propuesta de otro partido político, ya puede ser mía, del PNV, de Podemos, me da exactamente igual. Entonces, de lo que se trataba en esta moción justo era de dejar constancia de que es importante que al final sepamos que el sistema se ha implantado, pero que requiere de mejoras, vuelvo a repetir que no es perfecto, y que lo que queremos es dejar constancia de que va a haber esa colaboración entre las dos entidades. Que luego os queréis hacer la foto o no, será vuestro problema, o que queráis dejar claro cuál es el orden del día, será vuestro problema de la ciudadanía. Bueno, barkatu, Ana, eta nola, nik ez ditut gaiak atera nahi, baina zuk jarraitzen dezun, hitz egin dugu deialdietaz eta hitzengo dugu gauzak nola egiten dien. Esan dizut,
etzan izan bilera deialdi bat. Izan zan, prentxaurreko deialdi bat, aurretik bilera bat improvisatuz, argazki bat ateratzeko. Eta titularroietan, ez dakize titularra aterazean, baino zaila izango da nire hitzak ateratzea prentxaurreko hortan egonez banitzen. Orduan, nik ez dakit zer esan zuten. Ez zaharak eta ez hitz egin zutenek, baino nik ez duen hitz egin prentxaurreko hortan. Orduan, utziko diazu behintzet kuarentenan jartzea hori. Eta deialditaz hitz egiten dezunean, kontatuko diegu Ordiziarrei baita astelen hontan ze gertatu zen. Ze astelen hontan, etorri zen, geltokira Santano, estatu sekretarioa, etorri zan okrez balingo adifeko lehendakaria, etorri zan Corcuera sailburua, etorri zan Azahara diputatua, etorri zan Asensio diputatua, etorri zan Felix Urkola diputatua, etorri zan prentsa, etorri ziren kamarak, gehi Renfeko arduradunak, azaltzea Ordiziko geltokian zer egindan, kontutan eukita gaina, eta aurreko legegintzaldietatik hitzarmen bat zegonean. Eta aipatu dizuten guzti horiei, inorrei, ez zitzaion okurritu, Ordiziko udala gonbidatu behar zutela ekitaldi hortara. Eta deialdia horrela egintzan, aurreko bileran bezala. Beraz, nera inbaezu hitz egin deialdiak, argazkiak eta nola egiten dian, hitz egingo dugu. Baina mesedez, pixkat lotxa izpi bat ere izatea eskertuko nuke. Eta bilera bat egin nahi danean, eta hori badakite diputazioko guztiak, ze astero juten naiz, bilera bat egin danean eta bilera hortan etekin bat lan egin eta gauzak mai gainean jarri nahi dienean, egiten dira. Beste gauza bada, titularrak, prentxaoharrak eta argazkiak lortu nahi izatea, eta gainea ez adostea. Argazki hortan, prentxaoharra bertan parte hartuko dugun guztiekin. Eta hori izan zen gertatu zana, eta aste honetan berriro gertatu da, zein ahaztu zitzaion gonbidatzea, ez dakit. Baina gero hitz egin zan, Ordiziarekin hitzarmen bat zegoela, hiri pasabide bat lortuko zala, eta ze kasualidadea. Estatu sekretaritzari, Adifi, Renferi, mugikortasun sailari eta aldundiko beste implikatutako bi sailei ere, kasualitatez, denei ahaztu zitzaien. Ordiziko udala gonbidatzea. Prentsa gonbidatzea ez. Hori ere gertatu zen astelen honetan. Beraz, nik uste, mesedez, nahiko seriotasunez jokatzen dugula, baino momentu batzutan, zintzoki jokatzen ez danean, eskatzen duen gauza bakarra gardentasuna da. Eta beste gauza esango dizut, bilera hori deituta zegonean, beste prentxaurreko bat eta sinadura bat ere zegoen deituta, kasu hortan goiekitik, eta ondoren egon nintzen diputazioan. Eta horre prentxaohar bat zegoen. Eta prentxaohar hori, egun batzuk lehenago, desente lehenago, adostuta zegoen bertan parte hartuko zuten guztien artean. Beraz, prentsa deialdi askotan parte hartuko dugu, lan egingo dugu, eta argazki aterako dugu, eskatzen dugun gauza bakarra da, zintzotasuna eta elkarlana. Eta ni baldin badugu prentxaohar bateratu bat atera, hori adostuta izan dadila. Punto. Ez dut uste gehiegi eskatzea gani. No alcanzo a entender por qué no nos avisaron, por qué no avisaron al ayuntamiento de que tenía que estar presente, ya te lo he dicho antes. No lo sé, no estoy allí, estoy aquí. Solo lo que quiero pedir, por no alargarme más, es lo que digo en la moción, que quede constancia, por favor, de que vamos a seguir colaborando para trasladar las peticiones que mejore, nada más. A ver, aunque nosotras reconocemos la importancia que tiene esta línea, pues y por eso hemos lanzado aquí la propuesta para elevar un documento que de verdad sirva para hacer algún impacto real, pues si no se retira esta moción vamos a votar en contra, porque es que no expresa nada, o sea, no tiene ninguna, no aporta ninguna medida nueva, ni propone una mejora concreta que no se esté aplicando ya. De hecho, vemos esta moción que tiene claramente un enfoque electoralista, más bien centrado en destacar la actuación de una diputada concreta y que no responde a un análisis técnico participativo del servicio. Vamos a votar en contra de esta moción. Bueno, orduan, ulertzen dut, mozioa bere hortan anak aurkeztu duen bezala aurkezten dela,
proposamen hori bertan behera uzten dela, eta bozkatzen duguna zeatik zuk aurkeztu duzu Ana, eta modu hortan aurkeztu duzu orduan. Bozkatzen dugu Anak aurkeztu duen mozioa, bere hortan. Bale? Inungo zei gabe. Nik ez dut ulertzen, zeatik ezin da mozkatu, hau sartu edo ez? Eske, ni ez naiz idazkari, ez dakit legei buruz, ez dakit ezer, nik, eta nik esan behar, hau baino, nik iruditzetat, ez dakit hemen damak zuten urteetatik norbaitek zerbaitek hartzen ma, ateatu, osartu, lehenengo hori bozkatzen dela, ez? Ez dakit, eta ez jakintasunetik esaten nahi naiz, Joseba, gauza da, beak aurkeztu duela mozioa modu hortan, eta ez duela beste aukerarik utzi nahi. Beste gauza bada, zuek gero hitzartzea zuen artean, beste dokumentu bat baterakuta da, baina berak argi utzi du ez duela bere mozioa bere hortan aurkeztu da, orduan ez du ematen ere bozkatzeko aukerarik. Ulertzen diazu, esan du beak ez duela egindako proposamena onartuko orduan. Zuek beste modu batean, beste dokumentu bat aurkeztu nahi baldin baduzue, zuer eskubide guztia daukazute, baina bea izan da aurkeztu duna dokumentua eta beraekin ez da aurrez egin. Eta guztiz, galdetuko diot berriz ere. Ana, aukera main nahi duzu bozkatzeko, edo zuk nahi duzu zure dokumentua bere hortan, nik ulertu dizut, horrela nahi duzula aurkeztea. Yo lo voy a presentar tal cual. Horregatik bozkatzen dugu modu hortan, bai. Beraz, aldeko bozkak, aurkako bozkak, bai. Bueno, kasu honetan empatea dago eta zu daukazu boto de calidad esaten dana. Beraz, ez da onartzen, bale? Eta azkeneko puntua izango litzake galderreguak. Bez baldin badago, amaitzen dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko denei.